Asabazarren baratza, untxadun homek ezia. Asabazarren baratzan, untxadun hormek ezian, eguzkiak lehen maitian, otzaldi zoron baten itzuli, jokanago kikatean. Pues la vida en Galdakao en aquella fecha era una vida muy tranquila, porque había muy poca circulación. Las casas, toda esta zona era la zona principal de toda la calle, como ahora, la zona principal de Galdakao. 8 urtegaz orduen hasten ziren eskolara, da, 8 urtegaz. Da, claro, bederatzi urtegaz iten zen komunioa, da, kasualmente bakorde jakin eskolak barrizte inbitu zela. Ze, nik ez da nos fundutu da zonarik eskola. Ni joan nintzen 8 urtegaz, da, lehenengo letrak eta lehenengo peusuk antxe monu zen. Doña Pia Arzuaga, viuda de don Francisco Azpiazu. Claro, gero eskolak herri beha zin zen apurtzu bet, da, eskola barrizte godin behar zen, goien mutilek eta behan neskak eta ez egon besterik. Da, claro, dano patera, komunipez, desebez, da, akordeun erregular aintomintu noso-nos barrizte egin behitu zela. Da, pasegin duzan sakristerire. Zorduen sakristerien, behiten egin duzen domeketan, zerak, teatroak eta egin duzen, jan zertzen egin duzen, da, eszenario txuetuk egin duen, don Franciscoko emotuzkun zera, kartilia komunioiteko, ze gaurro ez daitu lango zeripadeki bai, orduen, bueno, aite guria eta kredoa eta salbea eta, bueno, danak buru sartu behazian. Jokan agokikatea, ate gorri zurezkoa. Ate gorri zurezkoan, eurizarrek ustelduan, marrazkiloek bide bihurrin, dirdaitxue. Y, por ejemplo, estaba el bar de Vicandi, un poco subiendo hacia el ayuntamiento, estaba a continuación del bar de Vicandi el cine. Después del cine había un caserón grande, tenía en la parte de abajo pues tenía una carnicería, una frutería y un almacén que era precisamente nuestro. Da, no nos konpunduzituen eskolak, datorzen don Miguel Primo de Rivera, bederatzi urtean onzan manduen. Da, etorzen don Remigio Gandasegi, Galdakoko semea zan, Amadeo Gandasegi anaia. Da, etorzen, da gu mongolitatxo lesbe urtegaz, banderatxoko ite, bandera espainola, plazan, resegimentu iten, da, gu agitatu zela eta, da bata kondekrazioetan ekarri guen, bueno, ala guztiek aldean. Bai nun, amona zar bat. Amona xar bat, zazpibegiko baratzai, dehadarkarin jaioan, marrubilapur nenkusanetan, biziote dut gaixuan. Bueno, lehenengo eta behin aipatu behar da, Espainian bigarren errepublika indarrean jarri zala. Eibarren izan zen lehendabizikoz. Ez da kasualidadia errepublika 31an sortu zanean Eibarren izatea. Baina arratsaldera arte esan bermatu aginte eredua berri bat ez zegoela, monarkiaren eta Alfonso XIII zan orduko erregeak alde egiten dau. Berak dino ez duela odolik gure izurtzerik monarkia edo republika ez da behid horretan, alde egiten dau eta bigarren errepublika jartzen da agintean. En 1931, la monarquía española se derrumba en el entusiasmo popular. Ha nacido la República Española.
La joven república se encuentra enseguida asolada por graves dificultades. En octubre de 1934, una coalición de derechas aplasta el movimiento popular de Asturias con el apoyo de la Legión extranjera y de los marroquíes. Los partidos de derechas permanecen en el poder hasta el final de la legislatura e implantan en España un régimen autoritario. Galdagoko bizimodua nik 13 urte neukazenean, izan zen, nik esango nuke, erdi agrario eta erdi industriala. Gehienok esplosibozko semeak gara. Kulturaren aldaketa dator, ezta? Ordura arte, Galdako izin da lurrari lotuta edo nekazaritzari lotuta bizi izan dagoen herri batek, da hemendik aurrera beste ekonomi bide bat agertzen da ez, industria. Orduan, gure Galdakako jentea bizi izan zen, bai baserritik ondino, ganada burbet baukan, eta industriatik. Orduan, hasten da dinamita, dinamitaren inguruan fabrika txiki batzuk, eta modelo sozial aldatzera doa. Politika munduan hamarkada gogorra izan zen, bai estatu mailan eta bai gure herrian, gure Euskadi maitean. Orduko hamarkadan alegin guztiak egiten hasi ginen, 31. urtean, Lizarrako udalen batzarrean onartu zen gure araudia, gure estatutoa, kongresora eroan eta kongresoan aprobatzeko. Azken batean, bigarren errepublikak zetako moten dugu gaitasuna. Iritsi politikoak, iritsi sozialak, zango den duke populua, herri osoa, indar berrituta bere adierazpenak egiten ditu, hauteskunde bidez, erakunde barriak antolatuz, eta langileek eskubide berriak lortzen dituzte, erakundetu egiten dira lana harremanak, eta errepublika honek ere laizismoa izango du helburutzat, hau da, aginte zibila eta eleiztarren agintearen bereizketa. Eta hainbat katolikok hori eraso moduan sentitzen hasi ziren. Berez, programazan, eleiz agintean, eleiz aginteriak, eleiz esparruan eleiz aginteriak agintzen dute, eta gizartean estaduko agintariak dute agintaritza. Kultura batetik bestera pasakeran, imaginario aldatu behar dago, ezta? Osea, bestera batera pentsatu, beste ulermenak uki, inguru bestera batera ulertu, gauza barri eta solako, ez? Da lengoak barriztau egiten dire, batzuk desagertu ingo dire, beste batzuk barriztau, baina gara, pauso guzti horrek bere denpora askatzen dago, ez? Gero erlegio alderditik, erlegioa geratzen da, zezango zut, aparteko kapitulo modure. Ja, ez da bizitza guztien sartuko, bozio personal bat izango da. Febrero de 1936, elecciones legislativas. Las mujeres participan en la campaña electoral y votan en gran número, incluso las religiosas. Los partidos de la oposición, reunidos en la agrupación del Frente Popular, obtienen una victoria aplastante. 1936ko otsailean egindako hauteskundetan halako hiru erpin edo hiru angulo, hiru bloke bereizten dira. Hiru hankako gizarte bat dago Euskal Herrian. Aldeko lau herrialdeak kokatzen ditut, ez? Alde batetik kostaldekoak, Bizkai Gipuzkoa, eta gero beste alde batetik Araba eta Nafarroa. Eta zeintzu dira indar horiek? Alde batetik indar barri bat sendotu egiten da hauteskundetan, eta indar barri hori jeltzaleena izango da, hau da Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco,
beste erpin bat oso garrantzitsua batez be hirigunetan eta industri guneetan, ezkerreko indar republikano eta sozialistak, eta gero Frente Popular moduan bilduko direnak, eta hirugarrenak eskubikoak. Eta eskubiko horretan bi eratakoak daude. Alde batetik monarkia barriro indarrean ekarri nahi dutenak, eta gero beste batzuk komunion tradizionalistakoak, eta komunion tradizionalistakoak monarkia indarrean jarri nahi dute, baina euren erregea. Hau da, karlisten hildokoa. Eta tradizionalista hauek Euskal Herrien indarra handia auken. Eta aukera guztiak erabiltzen zituzten. Barriro euren monarkia tradizionalista hori, monarkia konfesionala, jangoikoa jarriaz helburu moduan, eta erabiliko dute alde batetik estrategia parlamentarista bat, hauteskundetan aurkeztuko dira, baina aldi berean talde armatuak prestatzen, entrenatzen, hasi 1992tik aurrera han hemenka. Eta 1996an talde politiko hau, tradizionalista hauek, baita ere euken halako talde armadarako edo zibilek, baina armadarako prestaturik. Zar eta zuaitzi jantziak, urratz bat egin eta adar utz. Urratz bat egin eta adar utz, oroipen txori ez zeuden, beterik nik usta bat control de las palmas manos de los insurrectos, la efectúan en el dragón Vir para ponerse al mando de las tropas de Marruecos. Franco ha sido uno de los últimos generales en sumar al golpe. Uztailan 17an, hasten dira tropak mugitzen, Ipar Afrikan, eta 18an, toki batzutan, tokian tokiko agintari militarrak, indarrez kalea hartu eta beren indarra jarri nahi dute. Bitorio nortzien hiru kuartel, da kanpea bezinoa 4. Besteran zapatben, koio zen Franco korrik, baina, esan radiorik, telebizioa zen, guzkentzen entera. Eta domaka goxean, joan nintzen nire etigaz, mesala. Da abusu nortzien, ja milizianuek esaten ja voluntarioak, esaten gerrek urten dugula, eta haitiri esatzen, nahozazi bat, eta euskaldurek, eta mesala. Ez dakizu gerrek urten dugula, euskara entereu. Gerrek urten dugu, Iturrin urten dugu gerrek. Da, Franco koituz kuartelak eta hor dutxe entereu, haite entereu, haik esan da, entereu ez. En la península, la primera ciudad en caer en manos de los sublevados es Sevilla. Luego van cayendo una tras otra las capitales andaluzas. La noticia del éxito de la sublevación en varias provincias llega a Madrid en la tarde del 18 de julio. La alarma se instala en la población. Los sindicatos obreros exigen al gobierno el reparto de armas. El gobierno acaba cediendo. Se ha reunido con carácter urgente a fin de examinar la situación creada por el alzamiento del ejército marroquí. Como protesta por la actitud facciosa de los focos del ejército rebelde, las organizaciones sindicales obreras CNT y UGT han declarado la huelga general en toda la península y han ofrecido sus contingentes de afiliados para salvaguardar la paz interior. En los sindicatos y centros oficiales se reparte armamento a los frente populistas, quienes de momento mantienen a raya con su valor a los traidores a la República. ¡Viva la República! ¡Viva! Bueno, bai, igartzen zan ja aurretik, ezta? Matxinatuen mugimendua nola zeuden eta
egia esateko errepublika sortu zenetik jaba zeuden zurrumurruak eta botere ekonomikoek nahi zuten hori hankaz gora sortzia, ezta? Errepublikarekin gustura ez zebiltzelako. Eta euren arma ero atxikia izan zen, beste erligiaorena, botere militarra, nekazaritzak eta horrela, ezta? Sakua zen, uztailaren 17 zain zuzen ere, zelan hasi ziren, adibidez hemen dago eskola bat oso importanteana dena, eta zer esanik ez, garai horretan eskola armeriza, eta eure zeukaten kurso amaieraren afariza, ezta? Beraz, zeuden hor Untxagako taberna baten, afaltzen, eta nola gabeko behatxeak aldian ero, entzun zeben nola matxinatuak hasi zirela mugimenduak eitzen, zeo zer arraroa eitzen Afrika partian, ezta? Hori ikusita joan ziren ayuntamentora, armak eskatzera, jakinda, Ibarren armaren tailarrak eta oso potenteak zirela, ezta? Eta ayuntamentoan zeben onartu armak banatzea, ikusita tontokeriza bat izango zala, egun bateko tontokeriza, eta nun gainera eta Afrikan, ezta? Horren eragina Ibarren ero Euskal Herrizan, printzipioz ez zeukaten inungo importantziarik, ezta? Eta guztiz ere, nahiko urduri gelditu ziren, bertako gazteak ero kontzientziatu da. La posición geográfica de España, su situación en el Mediterráneo y las colonias y sus islas tenían que hacer de España un país próspero. Pero las pasiones partidistas y los intereses interiores y exteriores iban a comprometer la libertad y su desarrollo. Y el 17 de julio, la dirección de los generales Franco, Cabanellas, Mola y Queipo de Llano. Un movimiento de insurrección estalla en el Marruecos español y se desarrolla en el norte y en el sur de España. Belar gaiztoak jan ditu, nire bidezka izkutuak, ale bakanak dakartzin, bide gaineko mastiak eta hortziak peitu du iguzki. Beste militar batzuk begiratzen ari dira, ez daude, legez kanpoko ekintza horren alde, zuri legez kanpoko ekintza bat zen zalantzabarik, eta beste toki batzutan, aleginen saiatzen dire militarrak, baina gizarteko eta agintari politikoak gai dira, militar horiek beste laguntza batzukin, erasoa gelditzeko eta beraz barriro errepublikako agintariak, legezko agintariak legean mantentzea agintari gisa. Euskal Herrian zehazki zer gertatzen da? Iruñan eta Gasteizen militarrak berehala kontrolatzen dutela ingurua. Eta ez dute ezelango erresistentzi naharmenik ondo planifikatuta zeukatelako. Eta beste batetik toki hauetan, bai Gasteizen, bai da batez be Iruñan, trama zibil indartsu bat du tradizionalisten bidez. Eta tradizionalista hauek, horrez gainera, armada barrirako, gerra hasteko prestatu egiten dira. En Barcelona, los miembros del sindicato anarquista CNT, muy fuerte en Cataluña, que llevan tiempo preparándose para hacer frente a una posible sublevación derechista, se echan a la calle el día 19 de julio y consiguen reducir a los golpistas. En Madrid, miles de obreros recién armados asaltan el cuartel de la Montaña, donde se han hecho fuertes los militares sublevados. Los asaltantes consiguen la victoria después de una matanza. En Pamplona, el general Mola se ha sublevado con éxito y con el entusiástico apoyo de los carlistas, que se suman en masa al levantamiento. También caen las principales ciudades de Castilla y todas las de Galicia. El avión que va a traer desde Lisboa a España al general Sanjurjo para sumarse al golpe se estrella al despegar. Los golpistas pierden a su jefe.
Pasados los primeros días, los sublevados controlan solo la tercera parte del país. Madrid y las ciudades industriales de España se han opuesto al levantamiento. El golpe, por tanto, ha fracasado. Los generales Mola y Franco comprenden entonces que solo por medio de una larga guerra de conquista podrán alcanzar la victoria. La guerra civil ha comenzado. España queda rota entre dos extremismos políticos. Había mucha tensión, ¿entiendes? Ya se sabía que habría algo, había mucha tensión. Y no vas a creer que ellos se movieron, ¿entiendes? Franco se movió, como estuvo en África, se movió por la parte del sur, pero por aquí no había tanto. Por aquí ya dieron tiempo, ¿entiendes?, a los partidos. Aquí dijo, coño, pues se ha sublevado Franco contra el régimen, el republicano. Bueno, y Franco y Queipo de Llano y todo. Casualmente, pues las osadas que hablaban por Queipo de Llano, las osadas que decía por radio también, lo que se comía, que joder, que teníamos que echar mano a las ratas para comer y todo. Joder, pero muchas cosas de esas, ¿eh? Bueno, indarkeriarekin lotuta dagoen edozein gatazkatan, ikusten duguna da garrantzia handia daukala momenturen baten egia ateratzea. Esaten dugu gatazkek berradizkidetze helburu bat eduki behar dutela, bide bat, eta bide horretan batez ere gehien sufritu zutenen egia ateratzea eta rekonozitzea oso garrantzizkoa da. Gainera, gatazka batzuetan biktimek biktimizazio bikoitza jasaten dute, gure gerra zibilean bezala. Batetik galera izugarriak uki zituzten, baina bestetik ezin izan zuten gaia hitz egin hainbeste urtetan. Kasu honetan bereziki garrantzizkoa da jende horri aukera ematea, adierazteko beraien bizipena eta leku bat emateko beraien narrazioari. Lehenengotan zen ez joan importantzik inok emon, hemen 8 egunean, esan ikusten esatako movimenturik, eta 8 egunean egon hasi izan injurin sindikatuak, PNV esan erregolarra desididan zure martxan hastea, eta injurin sindikatuak emon izan sindikatu republikano, PSOE, eta Acción Nacionalista Vasca, eta beste popular edo bai. Eta horrekin egon teurien, kuadribiek edo personal, zeke zelete batzuko besoan imini, zela da eskobetakaz urte horien kaminora. Gipuzkoan, Donostin, armada badoa Donosti okupatzen, baina Frente Popularreko eta batez be anarkistek eta batez be Frente Popularreko jendeak eraso egiten die militar hauei, eta militarrak ozta bere azkenean joan behar dira kuartelean, eta kuartelean galdu egite dute. Los insurgentes se esfuerzan por controlar la frontera francesa y las fuerzas del general Mola atacan Irún y San Sebastián. Dado que las milicias vascas habían volado los puentes, los insurgentes tuvieron que abrirse camino por ríos y por pasos de montaña. Un potente material de guerra destinado a asegurarles su supremacía. El tren blindado de los gubernamentales frenó durante 15 días el avance de los marroquíes. Un contraataque de los milicianos vascos. Uno de ellos cae malherido justo delante de la cámara. Militarren naia eta oso nabarmena izan zen hori, bere helburua zen mugara ailegatzea. Garbi dago arrazoia, ezta? Alde batetikan, Frantzian zegoen ezkerreko gobernu bat, orduan euren bildurra zen
ea errepublikara ailegatuko ziren armak Frantziatik, ezta? Orduan, buru belarri sartu ziren helburu horrekin eta horrelako konbate oso latxak eta zu eman ondoren Irunera, irailaren 5 sartu ziren bertan, ezta? Disponiendo de un armamento superior, los insurgentes repelen poco a poco a los milicianos vascos. La ciudad se incendia. Los últimos habitantes de la ciudad huyen por el puente internacional. Las fuerzas de los insurgentes finalmente consiguen entrar en la ciudad en ruinas. Los últimos defensores, tras unos muros, en una barca en el río Bidasoa, detrás de un campo de maíz. Les falta munición. Tienen que abandonar la lucha y refugiarse en el territorio francés. Irún sigue en llamas toda la noche. Eusko Alderdi Jeltzaleak argi eta garbi eukieban norantza egin behar eban bere pausua, bere ibilbidea eta orduan bere alderdi guztiari esandakoa zan momentu aretan bere bidea, guztien bidea autonomia lortzea zala eta autonomia hori lortzeko derrigorrez bide demokratikotik joan behar ginala eta orduko bide demokratikoa errepublikaren eskuan egoala. Urte goien zutela. Zuek zarpildu itzalian, lehenera norke kardaken, zabal naroan nuen baratza, gaurain estu, gaurain gabe. Zalantza handia zegoen, zer egingo ote zuen Eusko Alderdi Jeltzalea. Ez da ahaztu behar, Eusko Alderdi Jeltzalea alderdi konfesionala zen, katolikoa zen, eta altxatu ziren golpe militarren alde jartzen zirenak jangoikoa eta katolikotasunaren izena erabiltzen hasi ziren. Eta hor jeltzaleek benetan halako zalantza, kontzientzia zalantza handia zuten. Benetan posible zen katoliko bate, beste katoliko bat hiltzea, hori legezkoa zen, eta da itzole eta horiek gonzien pentsatzen, eta horrelakoak hausnartzen, da hor kontzientzia iragozpen handiak gertatu ziren, baina azkenean, belaunaldi gazteko buruzagi hauek lehenetsi zuten Eusko Alderdi Jeltzalearen lehen jomuga euskal aginte politiko bat lortzea zala. Eta ikuspuntu demokratikotik lortu behar zala, ekimen demokratiko lortu behar zala. En la zona rebelde, los generales constituyen una junta de defensa que asume todos los poderes. El 1 de octubre, la Junta Militar elige al general Franco jefe supremo del ejército y del gobierno. Pasa a ser el generalísimo. Los sublevados restauran inmediatamente el culto católico en las zonas bajo su dominio. La Iglesia recupera la posición de poder que la República le había arrebatado. Los obispos, agradecidos, redactan una carta colectiva dirigida a los católicos de todo el mundo, otorgando a la contienda un carácter religioso. La guerra civil se convierte en cruzada.
La protección de la religión católica amenazada es uno de los grandes argumentos utilizados por los rebeldes para legitimar ante el mundo el alzamiento militar y la guerra. Country, religion, family. This is our aim and strength. En la zona republicana ocurre todo lo contrario. La Iglesia católica es perseguida a muerte. La excepción es el País Vasco, donde poco después de empezada la guerra, las Cortes han concedido el Estatuto de Autonomía al País Vasco y se ha constituido un gobierno de nacionalistas y republicanos. Allí, la Iglesia y sus representantes son plenamente respetados por el gobierno, presidido por el nacionalista José Antonio Aguirre. Espainiako parlamentuak onartu egiten duela Euskal Estatutua da Euskal Aginte Politikoa. Eta, zuri bakarrik, ordainez edo, kolaborazio horren adierazbide bezala, hiru jok katoliko izanik, Bigarren Errepublikako gobernuko ministro bihurtzen da. Eta hor, gertatzen da, Euskal Herriko garaikide historian edo gaur egungo historian momenturik garrantzitsuena. Eusko Jaurlaritza bat, aginte politiko bat antolatzen dela, parlamentua ezin da bildu, Euskal Parlamenturik ezin da bildu, ez dagoelako ezelango baldintzerik, elgetan daude burukaldiak, eta Gernikan gobernu bat antolatzen da. Eta Eusko Jaurlaritzak aurrerantzean, 9 hilabetez, hartzen du gidaritza berri bat. Eta horrazten da beste fase bat. Eta gobernu hau, azpimarratu behar da, konzentraziozko gobernu bat dela. Jangoikoaren aurrean apalik, Eusko lur gainean zutunik, azabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu ondo betetzia zindagit. Honela hasi zen Jose Antonio Agirre Lekubei Euskadiko lehen lehendakariaren historia. Gernikako aritzaren azpian esan zituen hitzek markatu egin zuten gizon honen bizitza eta herri baten patua, Euskal Herriaren etorkizuna. 1936ko urriaren 7an, Gernikako arbola zaharraren aurrean, Jose Antonio Agirrek Euskal Herriaren askatasuna defendatzeko hitza eman zuen. Milaka gizon emakumek aukeratua zuten haien bizitzak idasitzan. Historiaren goraberak bere herritik urrun eramango dute, eta atzerrian emango du bizitzako zati handi bat, baina sekula ez du bere herri okupatuaren askatasuna lortzeko itxaropena galduko. Gerrak horretan drama bat dakar, ez? Jente religiosoa, gerra baten sartzen danean, eta erlegio horren areizeak, arrazoia, beste taldari moten badautzo, norberaren sinismena, norberaren erlegioa geratzen da apurbet kondenatute. Hereje bat izango balitz, persona bakotzak bere burua hereje bat izango balitz ulertzen dago, ezta. Eta orduen beste drama bat dakar horrek, jentearen kontzientzian eta ulermenean eta golpe gogor bat izan zen. Erdian dut arkin, amonaldero kadator, begi galduak nora nahin, eriotzak dakar bezalagun, bere buruz ez baita gai. Gobernu horren lanik garrantzitsuena, gerra bateri aurre egitea. Eta ez, edozelango gerra. Alde batetik, Eusko Jaurlaritzakoak ezin zuten ahaztu aurkariaren artean baita ere euskaldun asko zeudela. Eta horiek, horrez gainera, alemanen eta italianuen laguntza zine handiagoa zutela.
Eusko Jaurlaritza sortzen da 1986ko urrizean, eta daukon borondate irmua da irauteko. Eta sortzen da errezeak daben, abertzaletasunak behintzat ulertzen daben errezearen nahi bat asetzeko. Herri honek daben autogobernurako grina eta behar hori asetzeko. Eta ez da momentu baterako sortzen, ez bada irauteko sortzen da. Eta urritxik ekainera bitxartian iraungo dau, eta iraungo dau irauteko gogoz, horraitxik sortuko dituen erakunde guztiak, izaila estadu bat osatzerainoko erakundiak sortuko ditu. Eta 3 hilabete horretan, etorriko da, naiza batetik eta ezina bestetik. Batzuk daukie indarra, hau da, frankistak daukie indarra, eta Eusko Jaurlaritzak islatzen daben edo ordezkatzen daben herri horrek dauko borondatia, baina borondatia nahiko ez dana frankistek eta frankisten lagunak daukien indarraren aurrean. 3 hilabete horrek izango dira, atzerakada bat, hasi martesaren 31 eta ekainaren 17 arte, atzera, harik eta Euskal Herritik kanpora botau arte. Esan dudana, batetik borondatia eta naiza, eta bestetik indarra. Hori da, nire ustez laburpena hori izan daiteke. Alemanek zer egin zuten, gero Bigarren Munduko Gerran abian erabili zituzten taktika militar guztiak hemen probatu. Hau da, Euskal Herri esan dezakegu, izan zela lehengo lekua alde batetikan, nola, biztanle zibilei bonbeardatu zuten, kasu horretan horregaitik da oso simbolikoa zera, Gernikakoa, eta bestetik taktika militar aldetik, estrategia militarretatik erabilitako gauzak, ezta? Espainiako gerra arte, zeinbat gerra ziren antxinako gerrak, hau da, kaballeria ligera, infanteria, lubakiza, baina leku jakin baten eta estabilizatuta frentia, ezta? Baina hemen erabili zituzten ja teknikak, hau da, infanteria erabiltziaz gain kainoiak, baina alkantze askoko kainoiak, hau da, 15 kilometroko zera tiroak bota eta orduka jo, egurra eman, eta horren ostian bombardaketak, ezta? Zigortu lubakizak, bai kainoiekin zein abioiekin, eta eman, eta orduak eman ondoren, orduantxe, etortzen zen infanteria, printzipioz dana garbituta egon behar zen lekuak errematatzeko, ezta? Horrelako taktika militarrak erabili zituzten hemen intxorta partean lehenbiziko aldiz eta gero zoritxarrez Bizkaiko erasoldian. 11 urtegaz barraixe bitiken pasioan eta umeak urte bi edo lanpilare eta horra pasioan plazakotzera arte. Eta zirenak hasi ziren. Eta orduen janozten emoten denporia umea gazarai batea. Dana karrakalde bat sartu nintzen horreixe refugia tximelarren azpien dauen ara. Eta horrezia etiko inozten, lo demás, ni inoz bezira, piti bezira txikaz dutenaz, eta ziru inakiko etxeko ape, antxeil garrala biok. Ez ki, holango guzek iziten ziren. Amona zatozki totoi, bilo balastan ezazun, esan zadazu biloban, itzori soilki sarrak ditondu, ardoa oidun bezala. Mucha gente se quedaba en la boca del refugio. Esta boca que te digo que estaba en medio del túnel, había una boca de entrada y la gente pues se quedaba mirando a los aviones, pues no le daban importancia. Los aviones cuando pasaban los veían y tomaban nota. Irakasi izan deita dei, aita deita maurtzaroko, lurrak irentxi lagunak, zarrez birrumetu danez gero, mendeko darabilenak. Horrelako egoerak aztertzerakoan garrantzia ematen diogu batez ere ikasteari zer gertatu zen eta zer egin behar dugun errepikatu ez dadin. Gizakio frogatu duguna da gai garela artea, edertasuna eta baita elkar laguntza sortzeko
baina frogatu dugu gai garela elkarri hiltzeko eta izugarrizko sufrimentuak elkarri sortzeko. Orduan, batez ere interesatzen zaigu zer eraman gintuen egoera horretara, ze testu inguruk, ze interesek, ze dinamikak, ze elkarren irudik, eta ze ikasi behar dugu prozesu horretatik aurrera begira hori eman ez dadin. Porrot batetik datoz frankistak. Madrili ezin izan zuten hartu, da harrapatu. Eta egia esan, horrek euren moralean ere eragina izan zuten. Madrilen itzerezko resistentzia erakutsi zuen Madrileko populazioak. Eta orduan aldaketa taktiko bat egite dute, ez gara oso frankistek, ez gara itxutuko Madril hartzen, eta goazen orain iparraldea garbitzera hartzera. Iparraldean badago industri bat, badago populazio interesante bat, eta holan zati bat geure ganatuko du. Da indar guztiak konzentratzen ditu molaren agindupean, erasoaldi hori lehenengo Eusko Jaurlaritzen kontra, Bizkaien kontra, eta gero Santander da Asturias eraino, ez? Errukari lausorik du, gizargia begietan, non nahi aldiaren sitxan, zuka zorokin mintzazitzaidan, zaldun arrotza bainintzan. Jatorten zian abiak, lehenengo torten zen goikotxea, el alkahuete. Letxerue, el alkahuete izan asko ukibuen. Ite ben inkursioa, bat horre el alkahuete. Gero handik etorten zian, bela baltzalez, irunen, zelango junkerrak. Da, harin derrangadea, harin derranda. Azten zean kanpak, joten estu, dari kanpaka estu, joten azten zenean peligro. Txakurrik hausike, gora eta bera, behiek horroaka, ari seriak itoren ari zer dakardien bai, ezin desan espetakulo bet. Behiek horroaka, txakurri gora eta bera, alaurike, alaurike. Da gu buruen honestak eule bota. Da, ni ez bestean, beste balindi izin dezelako, bai beste apaino getxo biziten nintzen. Da nik etorriaren ez zean holan zute kontratxuen paretan nintzen da, paseko diez da. Bai gure amak errefugioa martxe behar goxean lehen gorduen. Lastan dut berarritutan, begi-begira dagokit, gero geldiron nor zaitut, euskeraz ark niri galdegina, goguan besterik ez dut. Babia ganean da bizela, urtekin gauzen agusture, reflexionik hilbozko eta hilbizko eta baina baita zen galapakala usurik da izizen dramatiko ez izen ikustea handi hortu zantu inguruti galdako zelan egon zan zuten bastarrak guztiek, osak etxeak 6 edo 7 edo arraien zeizan, bai horro kurtzen hasi eta plazako txera gino, bai igual egon zizan 1000 bomba izenderia. 1000 bomba, kandela moduen. Nire begien zuzutun, nahi ez bereak diotzat, biloba nauzu zarrenan, zure marrubi gorriak inoiz, ostutzen oinitunan. Biktimek bakegintzarako daukaten potentzial berezia. Ikusten duguna da, sufrimentua eta galerak jasan dituzten pertsonak sarritan nahi izaten dutela beraien esperientzia erabili ekarpen bezala, hori beste inori ez gertatzeko, hori errepikatu ez dadin, gizarte hobeago batetan laguntzeko, eta hori potentzial berezi bada. Ez da berdina hori kaleko edonork esatea edo biktima den pertsona batek. Adibidez, hemen Gernikan oso garrantzizkoa izan da lekukoek adierazi duten gogoa eta grina eta konpromisoa beraien testimonioa emateko bakeari eta berradizkidetzearen inguruan ekarpen bat egiteko. Eta berriz ere,
azpimarratzea hori norbaitek albideratu eta lagundu egin behar duela, hori 85 pertsona batek bere kabuz ezin duela egin, baina garrantzizko bide badala. Biktima daukan potentzial moral hori bakea eta justizia eskatzeko. Porque entonces además se jugaba mucho también a las cartas. Bueno, jugábamos pues eso, jugadores y cromos de esa clase y tal, y jugábamos a las cartas. Y estábamos pues en grupos seguramente. Blanca, el hijo de Villarrola, el panadero, mi hermano Moisés, estaríamos, pues yo estaba con David Durón, pues unos 5 estaríamos eso. Yo iba con mi hermano José María, el difunto, de la mano, que entonces era un chaval de unos 3 años o 4, de la mano le llevaba. Oroiote begietan zalantza dut, tximistarik iragan zuelakoan, burua igurtzi zidan astiro, esanazuzu gaxua. Bonbia ez izanean, nire bonen zen beste refugioan, esan dut zut, Antximelarren azpikoa, Antxegonen zen nire hilo batxuegaz. Eta bonbia ez duen ganek danak bildurtute, jakin gendun guri edo ondoan diretzela, ez? Y de pronto el bombazo y los escombros nos caen a los pies. A David Durón y a mí a los pies, ¿entiendes? Y a mi hermano José Mari, y porque íbamos charlando y avanzando en el túnel. La bomba perforó y se vio el cielo, se vio, Pase izan ez eta 10 minutu edo bomba botata gero edo gehiago igual apurbet, eta urten zeuden handik eta gure refugiora sartu zen Rosita Beitia. Hemeko Tximelarren behan bizi izan. Eta beren alabatxugaz, Josepita izena, buruen dekotzaton dino. Holango, 3 urte ingurukoa do gitxi hau, urte bi igual. Egon zan aregaz, errefugioan, dinezuten moduen, emeko errefugioan, Emekoan. Eta sartu ziren gurera Manu Carrasco eta Rosita Beitia. Beteta guzti zeutze zurie, bueno, polvo, ez ezetuteko moduen, Eutze zuride, arpegita dana zurituta. Eta zagatak eta negarrez. Eta nortzut zonek eta bildurtute danok ondoan, eta nire ondoan egon ziren Rosita eta Manu. Eta Rositak hor liburuen epinten dute negarrez eta zagataka esateuen. Ai, le he tenido mis brazos y me ha arrancado el tiro, me ha arrancado la hija Josepita. Horren esplosiñoagaz, berari itxakon paseu ez, bai alabatxueki joena ondoan, eskapeiakon. Hilda, klaro. Ta hasi zan biraka berriz. Hiltzarrei boska negarrez, eriotzaren negarrin, bizitzearen ondaraleak, larrainean eultzen ari. Y nosotros, pues yo creía que mi hermano y esos estaban jugando en los laterales, ya te he dicho que había en los bancos, y estaban jugando allí a las cartas. Yo tenía la duda de que mi hermano y estos estarían al otro lado del socavón que había hecho la bomba, al otro lado, pero sin embargo les había cogido a todos esos, a los 16. Se quiso auxiliar a los heridos y esto lo pudieron porque venían los aviones ametrallándoles. Todas las víctimas, todos los muertos, llevaron aquí a donde te he dicho que estaba la casa de los Vicandi, que era un bar, una parte que era el bar y tenía un reservado que estaba lleno de mesas. Vieron allí todos los muertos en las mesas. Y mis padres vinieron ahí a reconocer a ver si era mi hermano. Kapile nozian, Maria Galantan alabea, beste ama alabea da alabaka. Azaulana Andrea,
Da norri zen gau, kapilen, holantxe finite denak. Kapilenek azitu zen, Rosa egilu zen bikotxak izitu zen darek, da esotzien, zoazi refugiora, ensegida noata, da bera lotute mutilbiek ilotzi zen, han hiru matantzi itzela. Da ademaz, errekea pasetan zen handi, errekatxue, han arzailu zen etzera urtetauela, errekea goikotxet itortzen errekatxue, da refugio zatabe, etrosilekuten buru esartzen gindun koite duok eta, pentsa bentsi gauzela, da koio ben da bertan bota bombea, da inbesti hilzitu zen. Da zelango personak, kategorikoak. Da aripe kapileno zen handanak. Abe tristi izan zen, ama, alabe eta alababi, moren hori hilotze zen. Danak, bera biharren egualako fabriken, ostantxean bera baitanak arbitaitu familie guztiantxe. Bai, ama, da alababi, familie guzti arbituen. Da Rosari, seme biek ukizituzenak. Da, zera, azaulana, ari pentsu zera ukirunak, Josefina hilgo zen ja, Josefina. Zera, Etxebarria lemoakoa zerkondu zen, nire lagunesan. Da, gero, haren ama bai. Da, Maria Galantan alabea. Ama eta arrabeatan joaz izan etzera behini, ikusten da zelan, da antzia zetu nuen, norma kontran, egon izan, ama ostero, ama zei kadaberrak, da nik izetu nuen neure eskolan, neure mailin egon zan, Moises Hugo, amaika urtegaz orduen ja, eta esatu nuen, eutzegar da, esatu ziteko moduen, bai nik, amatetik ez da, jarropea egiteko zio, zageti, Moises da, izi zen egi da, osake. Baldarnio, mutiko bat gure gana. Har, birbiloa, nik seme. Mutiko bat gure gana, hark birbiloa, nik seme. Ikusamonak bertan gelditu, daren estizko irribarre. Burrukaldi horietan, martxo, aprilean, maiatzakoan, ja populazio zibilak izango dira helburu. Eta holan, heltzen dira, ekainean Bilbora. Eta azkenean, hor burdinezi bat, onarren, taktika militar berrientzako hori izan eragozpena. Gogoratu horrek harremen ziren frenteak eta koiote, eurak parete ziren, neke Galdakako koio zerunean egunintzen errefugioa zera torrea egiten zen, parrokiko torrea, ez dakizu, kanpo torrea, araze, aizatazuren dala refugio nena. Egi hori batzutan urte asko pasata ateratzen dela. Gure kasuan adibidez, transizio famatuan dana tapatu egin zen, etzen egirik atera eta ia eskatu ere ez, baina ikusten duguna da orain sufrimendua eta sarraskia jasan zutenen bilobak hartu dutela rol berri bat, rol aktibo bat, reibindikatuz memoria, reibindikatuz beraien aitona monen egia, ateratzea eta publiko egitea, bai beraien prozesu pertsonalean eta bai gizarte bezala daukagun behar bat moduan. Laztandu poza orain akusongi diotza. Iau bai olako. Ta nere izenez igurtzi zuen burutik baiolako. Ta nire izenez igurtzi zuen burutik oinetaraino. Hombre, pero si eres Ainhoa. Hola, Osama. ¿Qué tal estás? Lehena zegoen orainaz, ele gozoka bitzuok, mintzo berazi arduten, ene asaben lokarri zarra, jaunari zorretzan eten. Testigantzak entzuterakoan, kuriosoa
izaten den gauza bat, eta sarritan entzuten dena da, nola gaztetxo ziren eskamutilak esaten zuten. Hombre, gu hasieran, pozik genden, ez geneukan eskolarik, rutinak apurtzen ziren, bataioak ikusten genituen, hemen kamioiekin, eta bueno, eske pelikula baten egotea bezana zen. Eta horrek pentsarazten digu, hain zuzen ere, hezkuntzaren garrantziaz, ez? Nola, pelikuletan ikusten ditugu, edo gaur bideojogoetan ikusten dian irudiak, eta badirudi gerra gauza iaia emozionante badala, ez da? Batez ere ikusten ditugulako alderdi estetikoak eta ez hainbeste pertsona konkretuen bizitza konkretuetan daukaten eragina, eta apurketa eta sufrimentua. Alde hortatik iruditzen zaigu hezkuntzari garrantzia eman behar diogula, hezkuntzak erakutsi egin behar duela, zer dagoen gerra kultura baten atzean, gerra ekonomia baten atzean, non bukatzen duen guzti horrek, ze eragin daukan pertsona konkretuetan, eta horrekin lotuta zelako etsai irudiak zabaltzen ditugun. Azken batean, olako egoera batetara eramaten gaitu, bestea etsai bihurtzeak, besteari gizatasuna eta pertsona eskubideak entzen diogunean gai gera edo zer egiteko, eta hortan hezkuntza garrantzia handia dauka. Ordun eguzkiz jantzizan, asabazarren jantzizan, asabazarren baratzan, ordun zuhaitzak igaliz, ordun baratzan leheneratu zan, mugak berriro zabaliz. Ez dela bereiztu behar guztiz gerra eta bakea. Gerraren erdian edo baketa baten erdian bizitza dagoela, edertasuna dagoela, gai garela elkar laguntzeko, eta baditugu testimonioak nola adibidez bando batetakoak beste bati bizitza salbatzen dion. Horri deitzen diogu berradizkidetze hasiak, ezta? Nola suntziketaren erdian bizitza eta elkar laguntza badagoen. Eta alderantziz, itxurazko bakearen erdian ikusten dugu nola eguneroko bizitzan hainbeste indarkeria ere ematen den espazio mikroagoetan. Pena sentitze bala, hain jente hona ikusita, erreketeak goikoak gainona ikusita, eure zelan bombardio beben Gernika. Bulerrian pistolia ipini, ametraleu, amartileu pistolia, eta ni inoz hil zorian sentidu banaz, ordentzi sentiduan gure aita hilda. Zorionez, momentuatan, euren kapitana edo komandantea etorri, jo pistola gainean besteari, da kanpora gindu eban, esanez, horlako gozua eta egizilea gizona hil. Eta gure aiteri ezautzen, berabe agua isilik egiten ikasi dagiala. Talen ikusi gabeko zugaitz berriz bat zegoen erdian. Zugaitz berri bat zegoan, erdian guzien burun, haren gerizak, herri baratzak, ezin hilkore egin ditu. Ordutik asko ikasi dugula, elkarkidetasunean ze gu ondo hartuak izan ginean, herri guztietan joaten ginean, herri guztietan gure umetxoak, gure nagusiak, bai Hego Amerikan, bai Europan, toki guztietan joaten ginean tokian, da behar bada gure jaurlaritzaren eraginez, edo haurek ere elkarkidea ziralako, ondo baino hobeto hartuak izan ginen. Dorduan, sarriten esaten danean, zer daukazu zuek euskaldunok, beste apaino gehiago, zuen elkarkidetasuna agiriago ikusten data, nik sarriten esaten dutziet. Guk erakutzi ona daukagu, gure atxineko, gure gudaosteko, jentia zelan hartua izan zen, herri askotan eta beti besoa zabalik. Eta guk ere herri bezala hori egiten dugu, egin behar dugu. Etorkinei besoa zabaldu, gaur erakutziak emon, baina baita ere haurek handik hartu. Ze ikasi asko daukagu kanpotik etorten diranen gandik.
nosotros hemos pasado unos años que nos han mermado la vida de los chavales y yo no he aprovechado mucho de los chavales, de chaval, porque teníamos 4 años de guerra, luego vino la guerra europea también, con bastante hambre, el año 41 fue también tremendo. Yo les diría pues eso, que sobre todo que tiene que haber paz, porque si con guerras y esto pues no hay felicidad. Nire tabor, mendi, nire baratz, zaharraren antzalda. Baratzaharren antzaldan, egi mami bihurradin, lehenaren muinak aldatu bezan, baratzarra baratz berri. Ordune guztiz jantzizan, asabazarren baratzan, ordun zuhaitzak igaliz, ordun baratzan leheneratu zan, mugak berriro zabaliz.